hizkuntza gutxituak orain ikusezinak dira Espainiako Kongresuan, baina hil honen bukaeran onartu nahi dute Kongresuan hauek erabiltzeko araudia. Ez ordea Senatuan aldaketan ofizialtasuna aitortua duten hizkuntzei eragiten die, hau da euskara, katalana, galiziera eta aranera, baina asturiera edo aragoiera kanpo geldituko lirateke. Reformaren presazko tramitazioa adostu dute PSOE, Sumar, ERC, Bildu, EAJ eta BNG alderdiek. Junts akordiotik kanpo geratu da. Asmoa, erreforma 2 asteren buruan onartzea da. Alberto Núñez Feijóok hilaren 26 eta 27 egingo duen inbestidura saioan aplikatzeko. Arratsaldeon, Euskalgintzaren Kontseiluak jauzi bat egiteko eskatu du hezkuntzaren arloko hizkuntza politiketan. Egin duten azterketa nazional batean ondorioztatu dute Euskal Autonomia Erkidegoko, Nafarroako eta Ipar Euskal Herriko hezkuntza errealitatean euskara gehiago behar dela. Legebiltzarrera joan den lege proiektu horrek euskara gehiago behar duela eta batez ere euskara gutxien dutenari gehiago emateko bideak jarri behar dituela. Uste dugu hezkuntza arloan ere hizkuntza politiketan orokorrean eskatzen dugun jauzia egiteko garaia dela. Gaur ego Euskal Herriko ikasleak eskolara itzulera izan dute, baina ez da guztiz normaltasunez eman izan ere, ikastetxe publikoetako 10.000 ikasle eskola garraio zerbitzu gabe gelditu dira. Gipuzkoan bai bete dituzte linea eta zerbitzu guztiak, baina Bizkaian eta Araban ez. Atzo enpresak zerbitzua ematera derrigortzen dituen legea agindua argitaratu zuen, baina garraio enpresek helegiteak jarriko dituzte haren kontra. Argi erantzun diote horri ere, ordea erantzukizunak hartu beharko dituztela zerbitzuak guztiz eskaintzea erabaki izanagatik. Nazioartera salto, Mexikoko Auzitegi Gorenak erakunde feminista batek aurkeztutako babes helegite bat hau batez onartu du eta horrek maila federal eta babes konstituzionala eman dio abortatzeko eskubideari. Ebatzi dute, abortuaren kontrako Mexikoko zigor kodean dauden neurriak konstituzioaren kontrakoak direla eta giza eskubideak urratzen dituela argudiatu dute. Orain, Gizarte Segurantzaren Institutuak eta Mexikoko Estatuko Langileen Segurantza eta Gizarte Zerbitzuen Institutuak abortatzeko eskubidea bermatuko dute. PP kritiko agertu da hizkuntzak onartzeko legearen aurrean. Eta irailaren 26 eta 27ko inbestiduraren harira, Feijóok inbestidura babesteko Puigdemonten proposamenaren aurrean hausnartzeko deia egin dio Sánchezi. Amnistia eta independentzia referenduna onartzea onartezina dela azpimarratu honek. Gurera bueltan euskaltzalek eta independentistek indarrak batzeko eta norabide berean arraun egiteko helburuarekin antolatuko dituzte euskaltzale independentiston topaketak. Gaur aurkeztu dute ekitaldia Bilabonan. Herri berean egingo dituzte topaketak urriaren 7 eta 8. 3 helburu nagusirekin antolatu ditugu euskaltzale independentiston topaketak. Batetik, prozesu euskaltzaleak eta burujabetzaren aldekoak elkar nola elikatu edota indartu dezaketen hausnartzeko. Bestetik, euskalgintzaren erronka berrien inguruan hausnartu eta horiek Euskararen Errepublikaren nodabidean kokatzeko. Eta azkenik, euskaltzale independentiston komunitatea saretzeko eta indartzeko. Eta igande honetan korrela lasterketa inklusiboaren 2. edizioa izango da Gasteizen. Nerea Garzia. Igande honetan korrela lasterketa inklusiboaren 2. edizioa izango da. Eta lehenengo 700 izen ematek korrela 2023 edizioko kamiseta jasoko dute. Adela Araba elkarteak antolatzen du eta alboko esklerosi amiotrofikoaren inguruan sentsibilizatzea eta Arabako gaixoen eta euren familien beharrei erantzuteko funtsak biltzea du helburu nagusia.
Ongietorriak arratsaldean gaur albistegira. Hizkuntza gutxituak orain ikusezinak dira Espainiako Kongresuan, baina hil honen bukaeran onartu nahi dute Kongresuan hauek erabiltzeko araudia, ez ordea Senatuan. Aldaketan, ofizialtasuna aitortua duten hizkuntzei eragiten die, hau da euskara, katalana, galiziera eta aranera. Euskararekin jarraiki, Euskalgintzaren Kontseiluak jauzi bat egiteko eskatu du, hezkuntzaren arloko hizkuntza politiketan egin duten azterketa nazional batean ondorioztatu dute Euskal Autonomia Erkidegoko, Nafarroako eta Ipar Euskal Herriko hezkuntza errealitatean euskara gehiago behar dela. Legebiltzarrera joan den lege proiektu horrek euskara gehiago behar duela eta batez ere euskara gutxien dutenari gehiago emateko bideak jarri behar dituela. Uste dugu hezkuntza arloan ere hizkuntza politiketan orokorrean eskatzen dugun jauzia egiteko garaia dela. Nafarroari dagokionean, ezin itxaropentsu agertu eta nere jauziaren ideia hori uste dugu importantea dela. Eta Ipar Euskal Herriari dagokionez, han ere ofizialtasun ezaren zama ikaragarria da. Oraindik ere ikaragarria handia da, erdia baino dezente gehiago bere eskola ibilbide guztian euskararen arrastorik jasoko ez duen ikasle kopurua. Politika eraginkorrak dira behar ditugunak, euskaraz izan behar badu guztion etorkizuna. Eta eskola garraioari dagokionez, joan den astean lizitatu gabeko ibilbideetan jardutera behartzeko nahitaezko betearazpen agindua ezarri zuen Jaurlaritzak. Eskola garraio konpainiek agindu horren aurkako helegitea aurkeztea erabaki dute. Hori dela eta eskola lehenengo egunean Araban eta Bizkaian eskolako garraio zerbitzuak ez dira guztiz bete. Nerea Garzia. Araban eta Bizkaian garraio enpresek hezkuntza sailari planto egin eta ez dute zerbitzua eskaini lehenengo eskola egunean. 10.000 ikasle inguru eskola garraiorik gabe gelditu dira. Konpainiek argudiatu dutenez, Jaurlaritzak ikasturteetan baino baldintza ekonomiko okerragoak ezarri ditu aurtengo lehiaketa publikoan. Eskola garraioko enpresen eta hezkuntza sailaren arteko eztabaidaren ondorioz, 10.000 ikasle inguru eskola garraiorik gabe gelditu dira irailaren 7. Hau da, eskola lehenengo egunean. Pasaden astean Eusko Jaurlaritzak lizitatu gabeko ibilbideetan jardutera behartzeko nahitaezko betearazpen agindua ezarri zuen. Horrela, enpresa bakoitzak joan den ikasturtean egindako ibilbideetan zerbitzua ematea bermatu nahi du. Zerbitzua bermatu gabe duten ibilbideetan, iazko ikasturtean zerbitzua ematen zuten enpresek bete beharko dute premia hori. Garraio enpresa bakoitzaren kostu erreala ordainduko da eta 6% etekin industriala aplikatuko zaio indarrean dagoen legediak agintzen duen moduan. Horrekin batera Jokin Bildarratz hezkuntza sailaren sailburuak ohartarazi zuen, enpresa horietako batzuen artean jardunbide susmagarriak atzeman dituztela.
prezioak itunduz eta puztuz eta lehiaketa publikora ez aurkeztuz. Praktika horien ondorioz aurtengo ibilbideen 30% bakarrik daude lizitatuta eta alde nabarmenak daude lurraldeen artean. Gipuzkoan ibilbideen 80% bermatuta dagoen arren, Araban soilik 17% bete da eta Bizkaian ez da lizitaziorik egin. Garraio konpainiek argudiatu dutenez, Jaurlaritzak ikasturteetan baino baldintza ekonomiko okerragoak ezarri ditu aurtengo lehiaketa publikoan, errentagarritasuna arriskuan jartzeraino. Gainera, argudiatu dute, hezkuntza sailaren aginduari menez egiteko eskubidea dutela. Eskola garraioa ez delako funtsezko zerbitzua. Eta ikasturtea hasi berritan, zehazkako arduradunek agerraldia egin dute, ikasturte berriko datuak zehazteko izan ere, 4.200 ikasle arituko dira orotara Ipar Euskal Herriko zehazka sarea osatzen duten, 39 ikastoletan. Katialin Elizalderen 82 haurrak beste ikastoetako kopuruei gehituko zaizkie. Astelenean, 4.170 ikasleak egin dute sartzea ikastoletan. Eta Espainiar estatuan PP kritiko agertu da hizkuntzak onartzeko legearen aurrean eta irailaren 26 eta 27ko inbestiduraren harira Feijóok inbestidura babesteko Puigdemonten proposamenaren aurrean hausnartzeko deia egin dio Sánchezi. L'abandonament complet i efectiu de la via judicial contra l'independentisme i els independentistes. Això és a l'abast del Parlament espanyol a través d'una llei d'amnistia que inclogui l'ampli espectre de la repressió iniciada des d'abans de la consulta del 9 de novembre del 2014, però també és responsabilitat del govern en funcions. Nazioarteari dagokionez, Ipar Irlandako gatazka armatuaren garaiko hilketen akusatuek amnistia jasoko dute horiei buruzko ikerketetan kooperatzen badute. Erresuma Batuko Komunen Ganberak dio, oniritzi lege proiektuari beraz auzipetzeak preskribetzea ekarriko duena beste hainbat ondorioren artean.
Gurera bueltan, euskaltzalek eta independentistek indarrak batzeko eta norabide berean arraun egiteko helburuarekin antolatuko dituzte euskaltzale independentisten topaketak Euskal Herrian euskarazen eskutik. Gaur, aurkeztu dute ekitaldia Bilabonan. Urriaren 7-8 estreinakoz Euskal Herrian euskarazek antolatuta euskaltzale independentiston topaketak egingo ditugu hemen, Bilabonan. 2 egun horietan zehar, euskara eta independentzia ardatz hartuta hainbat gairen inguruan hausnartuko dugu elkarrekin. Hala, lehenengo aldiz, esplizituki, eragile independentista modura aitortu du bere burua EH. Txillardegik zioen bezala, guk ere argi ikusten baitugu, estatu batekin agian euskara ez da salbatuko, gabe ziur ezetz. Espainia eta Frantziar estatuen menpe ez dugu egun bizi dugun diglosia egoera hau gaindituko. Eta beraz, Euskararen Errepublikaren aldeko apustu sendoa egiten dugu. 3 helburu nagusirekin antolatu ditugu euskaltzale independentiston topaketak. Batetik, prozesu euskaltzaleak eta burujabetzaren aldekoak elkar nola elikatu edota indartu dezaketen hausnartzeko. Bestetik, euskalgintzaren erronka berrien inguruan hausnartu eta horiek Euskararen Errepublikaren nodabidean kokatzeko. Eta azkenik, euskaltzale independentiston komunitatea saretzeko eta indartzeko. EH Bilduko eta zurekin Nafarroako zinegotziak ez dira Espainiako erreginen harreran izango. Iruñeko udalak borboiak gonbidatu ditu hiribururan, batasunaren privilegioaren 600. urteurrenaren aitzakiarekin. Alkateak urteurrenaren programa ofiziala desegin duela salatu du EH Bilduk. Legegintzaldi berria hasi zenetik Iruñeko alkateak 2 obra esanguratsuren auzia piztu du. Lehendabizi, Gurutzen Parantzako parkina eta orain Sarasate pasealekua. 2 proiektuak biltzen dituen azaleran zuhaitz handi asko daude eta horrek zeresana ekarri du Zabalguneko auzokideengan. Kristina Ibarrola, Iruñeko aginte makila hartu duenetik 2 obra polemikorekin hasteko nahiari ekin dio. Lehendabizi, Gurutzen Parantza. Bertan, parkina egiteko intentzioarekin esitu zuen ingurua, baina auzokideak antolatu eta parkinaren kontran martxan jarri zirenez, aldi baterako bederen geldiaraztea lortu zuten. Gogora dezagun plaza horretako ondare naturala oso handia dela. Duela 70 urten landatutako zuhaitz erraldoiak daudela bertan eta Zabalguneko arnasgunea dela. Bada orain, Iruñeko alkateak beste obra polemiko bati ekiteko asmoa adierazi du. Iruñeko Sarasate pasealekua. Non berriz ere zuhaitz erraldoien ondare handi batekin egiten dugun topo. Pasaden legealdian, laukoak bultzatutako obra hori, Navarra Sumak, PPk eta UPNren koalizioak bereganatu nahi izan zuten proiektu baten bidez, non zuhaitzen mozketa kolokan zegoen. 4 urte beranduago, proiektua harrartu nahi du Ibarrolak. Ni uste dut Sarasaten daudela oso ongi zuhaitz horiek, zeren uste dute zonalde berde bat eta hor egon daiteko oso gustora, eta orduan hori kentzea da pixkat pena, baina bueno. Hori, ez da beharra igual, ez dakit. Ezti horrenek egin dute nahi dutena, baina bueno, baina hori dago iritzia. Bueno, hemen da zemento eta zemento. Momentuz, Iruñeko zuhaitz handitzen etorkizuna kolokan dago. Baina gogora dezagun UPNek minorian gobernatzen duela udalean, eta gehiengoak azken obra honen txosten gehiago eskatu duela.
Gipuzkoara salto, motela eta oztopoz betea izan da Irunen eta Hondarribian alarde parekideen alde dauden gizonek eta emakumeek egin behar izan duten bidea. Hondarribian bihar egingo dute alardea eta 26 urte dira dagoeneko alarde publiko parekide eta bakarra eskatzen duela Jaizkibel konpainia. Kurratz txiki baina lorpen handikoak eman dituzte urtez urte eta aurten lehenengo aldiz historian Hondarribiko udalak harrera egingo dio desfile parekideari. Bihar alarde eguna izango da Hondarribian eta egun historikoa. 26 urte igaro dira emakumeak kalera irten zirela alarde parekide bat lortu nahian. Jaizkibel konpainiak alarde publiko parekide eta bakarra nahi du. Ez du alarde baztertzailerik onartzen eta bidea oztopoz betea izan bada ere lorpen handiak izan dituzte. Ostiral honetan goizeko 8:00 hasiko dute alardearen aurretik Jaizkibel konpainiako kideek eta inoiz baino babes handiagoa jasoko dutela aurreikusten da. Izan ere alkatetzan aldaketa izan da justo aurten Hondarribian, Abotsan hitz dago orain indarrean, urteetan eaiota egon denean. Jeltzalek urte guzti hauetan ez diote harrerarik egin Jaizkibeli, baina udal aldaketarekin aurreratu dute bi desfilei harrera egingo diela Abotsan hitz plataformako Igorren Paran alkateak. Bere lehen alartea izango da biharko alkate gisa. Udalbatzako gainerako zinegotziei eskatu die bi autuei txalo egiteko. Ezezkoa erantzun dute EH Bilduko ordezkariek. Jaizkibel konpainiari historian lehenengo aldiz Hondarribiko udalak egingo dion harrera ofizialan egongo dira zinegotzi subiranistak, baina alarde baztertzaileari ez diote harrerarik egingo. Harrera egiteak jarrera matxista baten konplize izatea dakarrelako. Alardeari normalean Elizako atarian egiten zaio harrera, kale nagusian. Antxe egongo dira udalbatza eta diputazioko ordezkariak. Gainerakoan Jaizkibeli babesa erakustera joaten diren ordezkari eta eragileak Emakunde eta Euskal Autonomia Erkidegoko Arartekoa tartean udaletxeko arkupetan egoten dira, han espero dira aurten ere. Gipuzkoako Aldundiari dagokionez aurten ere harrera egingo dio. Ez da lehen aldia, EH Bildu agintan egon zela 4 urtez harrera egin baitzien Jaizkibeli. Baina eaiotako aldu nagusi batek harrera egingo dion lehenengo aldia bai izango da biharkoa. Eider Mendoza diputatua Hondarribian izango da bi desfilei harrera egiten. Eta Gipuzkoako Foru Aldundiak ere mugimendu bat egin nahi du, xumea, biak ikusiaz Eliza atarian. Urteroko moduan jendez beteta egongo da kale nagusia eta ikusi beharko da zein giro izango den. Jaizkibel konpainiaren aldeko oihu asko izango badira ere tartean izango baitira alarde baztertzailearen aldekoak. Bestalde atzo Ordizian 50. gazta txapelketa ospatu zen eta Segurako Hondarre baserriak 5. aldiz irabazi du gazta honenaren txapela. Goierri geratu da beste urte batez Garaikurra. Berrogeita urte bete ditu gazta txapelketak eta esanahi handia du bai Ordizarrentzat baita Euskal Herriko gazta gehientzat ere. Baina batez ere Idiazabal gaztaren kofradiako kideentzat. Hauek gabe ez litzateke lehiaketa bera izango. Guretzako, kofradientzako da, gaur da gure festa. Gaur da egun mundiala guretzako. Dakizuen bezala 50 urte hurrena da, baina jakin badakigu aurretik ere ospatzen zala. 50 urte dieia, modu arautu baten eta epaime batekin egin da, aurretik ere egiten zan, ez dakigu oso ondo nola, baina lehiaketa egiten zan. Orduan, beti esan dugu ez, lehiaketa da, baina azoka eguna, azoka berezia, eta Idiazabal gazta Ordiziko azokantzat beti izan da, azokako produktu izan da eta izaten jarraitzen du produktu izarretako bat, ez? Asteazkenero jendea hurbiltzen da, ilarak egoten dira gazta erosteko, bai historikoki Aralar eta Izkorritik jistentzien hartzaiek Ordiziko azokan saltzen zutelako euren gazta, ez? Orduan, oso zerbait oso berezia da, gure azoka eta gure herriaekin lotura oso zuzena daukalako, ez? Gazta lehiaketako epaimaia sukaldariek Idiazabal gaztan adituek edota gastronomia kritikariak osatzen dute besteak beste, baina zeti erreparatzen diote gazta irabazle hautatzerakoan. Mikel Zeberio epaimaikideak eta gastronomia kazetariak azaldu digu. Ikuste ditugu batzuk oso itxurosoa daudela, beste batzuk badutela katzen bat, baina azken baten gu bilatu behar duguna da oso puntua nola daun. Oso goxo badau, teknikoki ondo ina badau, begi onak baditu,
mamilaren kolorea, azala ere garbila, ez ditu eduki behar bandeja edo eusteko aparailuaren markak. Epaimaikideen artean Martxelo Otamendi kazetari ere izan da. Gaztazalea izateaz gain Ordiziako azokarekin lotura handia duela kontatu digu. Ordiziko perira gure atxa 40 urtez etorri zen. Gure atxa zen tratularia, tratantea, eta berak erosten zituen hemen asteazkenero, ardilarruk, arkumelarruk, ardilea eta hartzaileei gazta. Eta gero gure atxak gazta hori saldu egiten zuen. Hola, gure atxa 40 urtez da. Gure nahian miel ere, hemen gurekin daula, gauza bera entzun. Arrek ere 40 urtez segitu zuen itxaren ofizioa. Eta gure nahian soldazkoan zehola, bi udaratan asteazkenero etortzen etzeni atxak hartzea furgonetan, atxak itzulako gidatzen. Eta ni bako beti oso lotura estua gure familia partetik, atxa naia eta nini honi ere bi udaratan asteazkenero etortzen etzen atxakin batean. Aurtengo lehiaketa Eneko Goiburuk irabazi du. 5. lortu du txapela Segurako Ondarre baserriko hartzainak eta mimo handiz eginiko gazta eraman dute lehiaketara. Gaztala martxon, 13ko gazta bat da, ja demoratxo bat auke, ja bere zaporek hartuta dago, gaztak betu beda, bainik manteko funtzioera dauke, baina dauke gaztari pikantillo. Oso zapora itxue, eta hori testura ona mantentzen du, eta ketu funtzio batekin. Gutxi ikuste ez bezauke kolore handik, ketu funtzio batekin, gazta ehar martxatik. Aurtengoen kantea azken 20 urtetako basuena izan da, baina ez da gutxiagokorako. Gazta erdia 3.500 euroren truke eramandu Superamarak. Superamara se lleva el medio queso con 3.550 euros. Argi dago hartzainak egindako lanari esker biziraun duela Idiazabal gaztak, eta hori aldarrikatu nahi izan du Ordizako alkateak. Aldarrikatzea, gure gazta eta honek atzean daukan guztia, hartzaiek egiten duten lana, batez ere latxa ardia, kanpotik etortzen zaizkigu beste gazta lehiaketa eta ferietako bai Salamanca, Kataluniatik eta hainbat gonbidatu izaten ditugu eta haiek adibidez beti esaten digute, miresten dutela Euskal Herria zentzortan latxa ardia mantentzea lortu deulako, beraiek galdu dute, bere garaian merina ardiak egiten zuten, orduan gauza asko esan nahi ditu Idiazabal gaztak eta Ordizia oso lotuta dago. Eta horrela iritsi gara albistegiaren bukaerara. Gaurkoan, Janus Lesterren Herriola bestiarekin agurtuko zaituzte gustatuko zaizuelakoan, besterik ez gure aldetik. Horiek izan dira arratzaldeak gurean gaur utzi dituenak. Gogoratu guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro 11 puntu eusatarian dituzuela eskuragar. Gero arte. Kilometros, itxasora.